Katamari Damacyk, milaka bideojokolari harrapatzea lortu du 2004an PlayStation bi kontsolan estreinatu zenetik. Proposamen simplea zein bitxia aurkezten digu, Katamari izeneko pilota birak aramanez, hainbat kokalekutako objektuak batzen joatea. Izan ere, kosmosaren erregeak hankaz hartze galanta egin eta izar guztiak zerutik ezabatu ditu. Bere semeak, 5 cm neurtzen dituen printzeak, hartuko du kosmosa berpizteko lana. Horretarako, tamaina txikiko geletan hasiko gara jokatzen. Borragomak, laranjak edo txamponak gehituko ditugu gure pilotara, honen tamaina areagotuz. Diametro handitzen joan ahala, neurri handiagoko objektuak bilduko ditugu. Amaieran, pertsonak, elefanteak, naiz eraikinak garraiatuko ditugu gure protagonistak. Estetika simple bezain koloretsuarekin eta soinu banda ikaragarriarekin, edozein jokalari mota erakartzea lortzen du Katamarik. Egia esan, ez da itxaki handirik behar bere mundu zoragarrian barneratzeko.